Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 72. atala. Lehen erreportajean Unidad Alavesa taldea izango da protagonista. Musikari veteranoak biltzen dituen musika egitasmo berria da honakoa. Folk eta rock giroetan datorren Martin diskoa besapean. Bigarren erreportajean berriz, musika elektronikoa eta punka uztartzen dituen olor egitasmoan sakonduko dugu. Jokin Azpiazu Carballo musikariaren eskutik. Unidad Alavesa alderdiak sekulako emaitzak lortu ditu hauteskunde honetan. Enriqueta Benito eta Pablo Mosquera gidatutako alderdiak... Alderdi, esan digunek. ¿Ez? Me cago en ese alderdi eta ze hostia. Grupo. Musika talde asko bezala, lagun artean sortu zen Unidad Alavesa. Gitarra pare bat eta garagardo batzuk nahikoa izan ziren horretarako. Guendala 3 urte hola, ni estedentzikin noan, hau lanik pezoan, eta besti batzuk artean ditun goizetan eta hola, eta esan ez genuken ez da asmoikasik grupoa sortzeko ere, eta kistonen gantxadea jo genion Sanpetei, enekoi, eta gero ja gantxoko du Iker Jasparan jotzeko, eta ja hortik aurrera esan dut, bueno, hau ja grupoa dek. Errestu ditzian haustian egela, hobi paro neotea eta azkenen juntatzen joan, baki. Beti gitarra gertu dut gara zeu eta azkenen, kantu bat bintzizkien daula. Eta nik gero osatu zien hor, tarten hor bukaeran konzertua di marrazala, dertzek jazer, ala presa gardin presa. Da, hola eta, azkenen baita beti horri bilea jugena, baki gogola, tira horiek beti musikaldea, eta, Nik uste ja grupo baten egon gabe etzek hola iaia ez da bizitzen. Abida ez tekela inungo marabila, grupo baten egoten. Taldea osatzen duten musikariak abentura ezberdinetan ibili eta ibilitakoak dira. Benito Lertxundi, Brigada Kriminal, Antxares Castilla, Fiakras edo Bizardunak dira horietako batzuk. Ni bilinitzen hasiera... Apurtu, lehenengoa. Apurtu? Hori bantxaiki da ni lehenengoa. Claro. Amazan urteki. Eta gero... Artodakin batean Los Robinsonen, Brigada Kriminal. Artodakin baita, eta gero gu utzita gero La de Islao. Eta gero Estanislao. Eta gero hemen. Bueno, nire hazenituan berbena eta horretako talde baten hemen atangoa, Belarra izena zena. Eta gero, Benitokin deitu zean, hango gitarista utzi zola eta guain arte behakin jotzen diat. Eta gero, Antxas Castilla eta 80ko hamarkadan baita. Eta deitzen ziekenak normalen. Lo que toque! Bai, guain arte. Eta ni, Ikerrekin Norrokinson, Brigada, eta gero Fiakras, Bizardunak, Fisfakin, eta beste bat dengo egibar por ahí, Gasi, Xabi Señor no baino grupo gehiago pasezkia. Ni hemen estrenaunok. Hemen ingenduan, herrin ingenduan beste taldetxo bat ingenduan baita Biokuntu. Eta Magiko jendekin dola bersio taldea. Eta hor pixkata ditu eta gero jaen. Funtzionamentu emazkena da, baita hemen padres de familia bat zede baita. Padres es padre. Padre. Eta baita mila gauza zere gortio, eta azkenen, jarritaziko limite bezala, más o menos, bi konzertu hilabeten. Baina ez tek bi por cojones bi. Atatzen baik 3. bat oso guapoa otoki baten berezi jo nahi daula edo. Edo 4.000 euro ematen ziukela, zatik ez esan, joitxe izkeu 3. Baina ez sentidu gehi guztien gaina gaur hemen lazkaun jo eta bihar zein jotzea. Azkenen gu nazka huiteatuk eta jende ale bai uste, eta ikeo aldala mapan gehoz da aldana urrutina gaina. Eta hor martxa honetan ondo batzeko, Musikalki folk giro akustikoetan hasi zuen Unidad Alavesa taldeak bere ibilbidea.
Lehen formazioan bateriarik gabe aritzen ziren, giro leunagotan. Bai, bueno, egia esan, estudioa jungina en pelotas, esatekena. Osea, hemen izan kantu ezer gabe, eta, de hecho, lehenengo diskoko bi kantutan usteat, bateria jotzen di Freddy, baina guk jakin egin gabe, kasi bateria jo hartzea da, osea. Eta orduan, bai, igual lehenengo bazeok, ez geneukean ez da asmoa hainbeste jotzeko zuzenen, hain harrera ona eukiko zeanik, kasi. Orduan, ez genuen ez da pentsa egiten nola, nundi noa junbarroan, eta... Baina, eskik esan dut, zeban bizkarra zurripe. Ero dikian. Zeban tetraplegiko. Zuzenekotan da zungo, Tetraplegiko eta gainak genukan eneko, Kanabeak itetzean, kaja ritmosak... Joan un kaos, konkretu guzik. Eneko betxean bat disfrutatzen zati, marrazukean, ritmo jartzea, gero triki hartu, banjo hartu, mila gauza dut, azkenean behar etxean disfrutatzen da, hau buka barrazuki zati, kaos bat joan azkenean esan, bueno, bateria behar diau. Taldearen bigarren diskoak Martin izena darama. Izenak diruaren hotsari egiten du aipamen, Goierri aldean erabiltzen den esamolde bat oinarri. Nere HDek Martin, baina ez zuki, zer ikusiko zontan. Nere gitarra ere bai. Ja, bi Martin, bazere gasik egia. Ez, baina ez, hola, grazi entzean ezela ez. Bai. Eta gero, hombre. Gero, ja, pelikula bat ikusten hortio eta, ja. Munduan eta hori, baita, diru eta hori, musikoek beti diruta zitziten dela. Ikusi ez, baina hitzein bai, Oidek, hitzein. Osea, gure kasun bintzen, bueno, nere kasun, bizitzikan, ni, vamos, sekula ez da plantea horrein, nire bizitzen hasteare. Azken, diru desente irazi nahi behek, jobarraukek azte bururo, Ez de gerrezak, Bai, Euskal Herri mailan gaina, hori bedikera, oso zaie, bai, Imarrogela kanpoa behida, beste talde batzu diru mezela guain, baina bestela... Eta gaina aparte etziken nahire dion horti bizin nire, desde luego, nahi beha jogue bezala ilusio gehiago ginartzi, eta igual, etziken. Ni nahi izan daren, ikuten gitarrakin grupo batea, eta vamos, atatzen ziega sartenazos, lehenengo txaila. Bertxos. Disko berrian gitarrak gora egin dute, base erritmiko sendo bat izatearekin batera. Taldearen sendotasuna nabari da bigarren estudiokoan. Nerek grau egin dizkik, puta seme honek, Egi esan, estudia aiatzen aitzenen, igual gauza batzu, ja, idea, baina oso gutxi. Gero igual, han bertan Fredikin eta ateatzen da. Lehenengo diskoko instrumental asko estudioan bertan. Bai. Gero freskatzen doan eta bizka bat, hemen sartuko da. Ba, gero, aurreneko diskoko gitarra askoz ere, Fredik gu ja eman gehiago zen idea bat indaia eta Fredi behak esan zean, jarriko zia kantu guzti segidan da ikune jotzen nahiekena. Eta hor hartzean kantu egiten da, antxe inventauta gauza gurtuntxe eta gitarra pila bat ere gortik sartuta. Aurreneko disko. Oango ja igual beste gauza da, pentsauta eman gehiago zen, aunque gero gauza batzuk aldatzen intziman daula, baina... Disko berriaren sorkuntza entxegu lokalean burutu duten arren, Fredi Pelaezen gira hitzapean Potxoko estudioetan borobildu da lana. Ezinbestekoa izan da, teknikariaren parte hartzea. Bai, estudioa de Potxoko Estudios. Eta behasainen dago eta Fredi Pelaezek. Ematen dut. Lehenengo diskon garrantzitsu baino vital. Zatik, bestela,
Bai, azkenen aurrengo diskoen genduan nahi 3 asteburu baten tita grabau, eta gero dana beha garrela zen, osea, gu harrituta gehiago izan, emaitzak egin. Eta bigarren diskoa bai eman genduela pentsautago, baina gero beha ikusten zago izatea dena, osea, baita diskontan bai ibilekela, santzuan gitarra pila batean mateko ezberdinek, launei eskau gitarrak eta hola, ampli ezberdinek eman, da denbora asko pasau diau, soinue bilatzen, kantu baten soinu bat, o hemen gitarra garbigoa, denbora pila bat gitarran soinue bilatzen daula. Horrekin. Eta egi esan gero nota horiek, kantutu batetik bestea, hostia, esatek. Anekdota politezeok, ez zigat kantuta noan, baina hau solon bat grabatzen da Fredi etzian konbentzitzen da, Fredi, eski hoi, nik gehiago indaik guruz eta zia da horra dentzaten da, eman guruz eta zuen zuan, ik inspirazioa berdek, egon nahi eta ampli aldauzoan, mesabugi jarri zoan, kiston egurrekin, beste sonido totalmente diferente eta lehenengo grabauan ja eta, bale, jazta, listo. Bai, eta gero aparte, beak, gero izkikena, burun, gu juteako kantu behai bialduta horretik, eta pelikula bat indazuken burun ja. Osea, kantu bakoitzen pelikula indazuken burun. Eta saiatzek hori aurre ematea, eta gero aparte gero arreglo guzik eta beak pianokin da sartizkikena jamonak, zukik, estudion piano batzuk eta jamon batzuk eta hostia zukik. Eta beha degun fiera. Eta hau dana esan da gero, esan goia, doble bombokin, degun mierda. Nos la jugado, horrekin. Beste dana bai, olai, baino. Degun genio bakarriko, kantu baten doble bombo sartu nahi genuen. Disko heavy bat grabatzea ezkun, Fredi. Eta ez zitzen gehiagik guztatu. Eta beti hor burruka txiki bat egin genuen, azkeren ustean nahi eta sonido txarra pizka garritzu dela. Eta gero baita satuzki, leire letu satuzuzkian ahots batzu baita. Xabi señor no. Beste ahots bat. Eta Fredi beak horoik... Baita... Igual bai, ingo zen. Bigarrengo igual. Bai, matematikoan bizarren beha. Zuzenekoak dira taldearen puntu bero bat. Kantuek gora egiten dute kontzertuetan, eta ikuslegoak bat egiten du lau haizetara abestuz. Normalen ambiente hotzeko kontzertu egote jok batzuk, baina normalen gehiago... Eta nik ustean gero eta gehiago jendea ikustekela abesten, kantak. Txilipurdikate, bai, aurrengo filatan. Eskinetuaren lekun. Aurreko baten Iruñan joberri dia hortan, da lekuen nahiko xelebreoa, baina azkenen lekue baino gehiago jenden erantzunekin ikustia zehatzen dola, txikian. Obena salat, igual izango jotzeko. Bai, bueno, segun ze gaztu. Baina salat eta jendea moitu baldin bat zeo, pues azkenen oire nahiko hotza gehitzen. Bai, hombre, plaza bat ez, igual. Plazea. Ez, eszenario handi gehitzen zaio. Bueno, hostia, segun ze ambiente baita, laskau jogando baita festatan dela, hostia, no, baita. Dela, hostia, eta gure ondioan. Txortu mazari. Kole! Baina bai, leku txiki bat, igual gola, esenea sala bat, o... Ba, nahiko heterogenoa. Osea, desde eskineto bat, a zar bat, a borrokilla bat. Osea... Denetik izkat, bai. Danetik, Bai, umeke ikusten. Familia gumekin bai, osea... Lazkaro eta ataun ingurun da ikusten gumen bat, igual. Mario Pinto, Mario Pinto ez dik esan nahi, ona eken ikoi, Mario Pinto. Heavy, bai, Heavy bate bai. Tabernak Euskal Herrin beharrezko jugu bezalako musikontzat, beharrezko jugu 100%. Tabernak gaztetxek, olako leku, bestela ez dago aukera ikola... Bai, eta gu izan da gure mierdatazunen privilegiatu batzuk, kasi. Osea, jendea tortzek eta... Bai, esan diona, beharrezko baita ez, Euskal Herrin gaztetxek eta tabernak eta olako lekuk gu bezalako talde batzuntzako ditugu, beharrezko 100%. Hemen dio...
Urkullun legei, Urkullu, ez da behitza intenta favoreza, ikusteken bezala beharrezko txuku guztelako taulentzak, osea, Unia Zalabesa izena aukeratu izana galtzailei keinu bat egitetik dator. Kantuen hitzek ez dute hildo bakar bat, baino galtzailei buruzko kantu eta aipamenak ugariak dira. Ez diat eukitzen norabide fijo bat, hola, nik uste beti nahiko antzeko zati eske etzikat beste egiten. Osea, ezingo nik egin, bueno, bain kantukin bezkiat, dana... Bai. Galtzaileek mozkorrak eta olako... Bai, hola, bai. Bea, onda hori bai eukitzeie. Rollo luzer eta hola bai, baina... Saiatzen lotura izaten, hola... Ez izatea baten letra bat irakurri eta joder. Osea, ez zer ulertu, ez? Gutxi gora bera ulertzeko, baina bueno. Gero bakoitza bere paja mentala egin ahal izatea baita. Neetza bintzat oso politio baita tipo bat aiatzekenen top izatea eta gero bere gainbera hori ikustea beti igual izan gaik askotari inbidioso da neoketa jauta da, baina batzui gaizki, biziek gaizki juten ikustea batzui mola. Txambarratzeo, Artolak izen hori behar jarritzea baino egin konsultatu, Bai. Hoi inean, en plan diktador, eta izan de gauza bakarra en plan diktador indiatena, grupoaz. Goitik bera pasatu ditu, tiratxa beti da espainolaren ondoa. Aurrera begira, orain arte bezala jarraitu nahi du taldeak. Furgonetan sartu eta kontzertuak eskaini ahal izatearekin kontent dira. Asmoa! Egi esan, hola zeiuta, ni normal. Etzika bolako. Aspirazioa. Etzika guztien aspirazio, ondo pasatzea mila horten da furgonetan sartu eta etxea jau arte izate... Oiek, txoferra eukitza beti. Oi, txoferra eukitza. Bunda ekarriteko, txofer bat eukitza mali maia. Xanti izena izan behar. Xanti eukiorrazio egizena. Alba Xanti. Bueno, urrengo urtekoa Xanti batek utzingo zeu eta orduan Xak inazte baino, Xabi ikin betea konformako. Baita. Ez da bestela, zikatu. Claro, esaten maile, de repente urrengo urten flautak sona bardikela eta txikaze diskografika etorri bardekela eta tea eta hola, eta jode, bueno, urtebeteko estentzi bat hartzeko gustosamente, baina, claro, euki garra auke oso seguro hoi nola jumartek. Media jornada antzeko, lamen. Ja, estentzi pitzatzen. Jokin Azpiazu Karbaio ezkutatzen da olor egitasmoaren atzean, eta Zerua urez izena darama argitaratu duen disko berriena. Rock eta punk belaunaldian sortu eta hazia, elektronikan sakondu du egitasmo berri honetan, bere musika unibertsoaren bi adarrak uztartuz. Getaliko gaztetxeko agertoki gainera igo baino lehen egin du hitzordua berarekin, lan berriaren nondik norakoak ezagutu nahian. Postmoderno tendentzia berriak Europara esportatzeko mailakoak Kultura berria momentuko azkena Ez dago Parisera joan beharrika Atxaldeon, Jokin. Txaldeon? Hemen gara, itzaki hartuta, eskuartean dudan, disko berri hau, eta olor izenpean argitaratu duzun Zerua urez izeneko lana. Zure bakarkako bidean esan daitekenez, lehenengo diskoa, ez? Bai eta ez. Aurretik badago beste diska bat, beste izen batekin, Marmar izenarekin egin nuen, orain dela 12 bat urte, eta 8 bat kopia daude munduan zehar, baina bai. Ofizialki argitaratu den lehenengo diskoa bakarkako hau da. Ni aspalditik ezagutu zaitute musika mundutik, disko jartzaile izan zara okerreko izenean, Okide Farfalan ere jotzen duzu gaur egun, Pam taldean ere aritu zinen eta beste 1000 abenturetan ere zeuraztegi muturra sartuta ibili zara. Baina honakoa diferentea da, ez? Zuk zeuk egindako musika da nagusi disko honetan, zuk zeuk gidatzen duzun egitasmo batean.
taldetan aritu zen aizia beti, eta taldean jotzeak pues, badauzka bere gauza marabillosoak, baina neukan gogoa bakarka edo nik zuzenean gidatzen nuen zerbait egiteko. Askotan sentitzen nuen eta sentitzen dut, eta uste dut taldetan jotzen dugun askori gertatzen zaigula, taldearekin jotzen dugunean ez dugula ateratzen era bat atera genezakena, ez? Talde batean beti dagoelako negoziaketa bat, denon gustoko zerbait egitea bilatzeko, ez? Eta aldiz, hemen, olorren, nik neuk gidatzen dut proiektuan nahi dudan norabidean, eta negoziaketa hori batik bat nire buruarekin da, ez? Esan bezala, PAM taldean roka jorratzen zenuten moldaera ezberdinetako roka, Oki de Farfalan ere lasteratarako zuen disko berria, baina giro akustiko goetan hasi zinaten eta rockera bilatu duzue azken disko honetan gehien bat, baina olorrekin musika elektronikoan oinarritzen zara kantuen sustraietan behintzat, ez? Bai, era bat. Bai Oki de Farfalan eta bai Pamen ere bai momentu batzutan, sintetizadorekin eta gauzatxoak egin izan ditut. Disko berrian, Oki de Farfalaren disko berrian programazioren bat eta sartu izan dugu, baina hori dena beti beste leku batera gelditu da, ez? Beste kanpo gelditu da, ez? Eta proiektu honetan oinarrian dagoena elektronika da, hortik abiatzen naiz, ez? Samplerrekin, sintetizadorekin eta landa grabaketekin eta abiatzen naiz kantuak eraikitzena. Imaginatzen dugu guztio bezala, gure belaunaldiko jendea bezala, 80aldiko rock radikal baskotik abiatzen dela zure punk rockaren bertente hori eta denborarekin biratzen doa. Noiz sortzen da elektronikarekiko maitasun hori edo gustu hori? Niretzako izan da gehiago elektronika berez elektronika handiarekiko zaletasun handirik ez dut inoiz izan. Bai talderen bat, Left Field oso zalea izan naiz, agian gogoratzen dut gazteagotan Prodigy eta horrelako gauzak entzuten genitu, baina bereziki izan da gehiago zarataren aldetik eta punkaren aldetik heldu zait hori ere bai, ezakite Atari Teen Riot bezalako taldeak edo rock industriala eta metal industrialarekin apur bat gauza batzuk eta musika esperimentalarekin gehiago, ez? Izan Young Gods edo izan beste talde batzuk apur bat esperimentaziotik joutenak elektronika erabiliz, ez? Masentzako elektronika ez da izan inoiz nire lar gustokoa, naiz eta disfrutatu ditudan tekno edo disko batzuk, baina gehienetan izan da gehiago zarataren eta esperimentazioaren leku horretatik gerturatu naiz. Eta zentzu horretan igual gehiago gerturatu nabe elektronikara, ez dakit, 2000garren hamarkadan, Nerds festivalaren inguruan, edo Azkoitiko Mataderen inguruan eta beste leku batzuetan sortu zen esperimentazio kontu guzti horrek, azkenean eraman nahuena gehiago elkartzera popa eta esperimentazioa, ez? Disko hau osatzeko kantuak nondik abiatu dira, ze instrumentuetatik, zein ideietatik, nola da zure olorren kantu bat sortzeko lan prozesua? Oinarrian gehienetan samplerra dago. Nik erabiltzen dudan konposatzeko makina nagusia samplerra da, hor hartzen ditut soinuak, gerora, ez ditut diskoan akreditatu, baina nik uste jendea barre desente egingo lukela, jakingo balu hor dauden soinuetako batzuk berez zer diren. Esaterako Toreros After Alleren gitarra batzuk sampleatuta daudela, baina erabat manipulatu ditut eta gaur egun inork ez du jakingo hor daudenik, ez? Beti abiatzen nahi soinu horiek eraikitzetik, eraikitzen ditut bestelako soinuak ere, ritmorako soinuak, bomboak, kajak, horrelako soinuak ere nik eraikitzen ditut, irratietatik hartutako soinuetatik, edo zarateetatik, edo Auskalo etxean tenedorrarekin zaratak egin eta horiek grabatu eta hortik abiatzen naiz, ez? Eta hor sekuentziak sortzen joa eta sekuentzia horiek eraikitzen doaz kantua egin arte. Eta kantua egin ez da egiten berez inoiz. Zuzenean askotan aurkezten ditut kantuak oraindik amaitu gabe daudenean, zuzenekotik zuzenekora aldatzen doaz, eta azkenean nahi ez apur bat itxi egiten dira.
baina gero tarte batean berriro ireki daitezke eta aldatu dezakete ritmoz eta kadentziaz eta soinuz. Hitzak ordea ez dira zureak disko honetan, bada arrazoi konkretu bat, edo nahiago izan duzu lehen disko honetarako beste batzun hitzak erabili? Arrazoi nagusia izan da, hasieratik pentsatu nuela proiektu honetan ez nituela nahi nire hitzak egin. Uste dute bat daukala zerikusia ere disko hau jorratu den aldi berean liburu baten idazketa prozesuan nengoela ere bai, liburu bat publikatu nuen, ez daukana zerikusirik kontu guzti hauekin, baina uste dut letrak esprimitzearekin apur bat nekatuta nengoela. Eta orduan erabaki nuen zergaitik ez beste batzuen olerki eta letrak erabiltzea. Aldatu egin da gaur egun, oraintxe bertan letrak idazten ari naiz kantu berrietarako, orain zuzenean jotzen dituan kantu berri askok ja nire letra dauzkate, ez dakit, momentu bakoitzean behar ezberdinek eramaten zaituzte gauza ezberdinak egitera. Gizona gizonarentzat otsoa ez da besterikan George Rualten kuadroan ulertu nuen dena. Diskoa irikitzen duen kanta, Ominous Lupus izena du, askok ezagutuko dugu Beti Muganek zuen kantu batetik, hor dago sustraian letra Martxel Mariskalena da, eta igual disko irikitzeko ere oso adierazpen handia, ez? Letra zazki hasten da gizonarentzat, otsoa ez da besterik, ez? Hori da lehen esaldia, ez? Zera daukate maitasun berezi bat Beti Muganekiko, nik lehenengo aldiz ikusi nituen Beti Mugan 14 urten euskala uste dut ermuko jai batzutan, eta ordundik zerbaitek klak egin zidan, ez? Beraien diskoak lortu nituen eta garai horretan uste dut Mugan lehenengo gorri hori aurkezten ari ziren. Letra horrek, hitz horrek zerbait ireki zidan barruan eta beti pegatuta gelditu zait letra hori. Lehen aipatu dudan liburuan ere bai, liburua irekitzen duen zita edo haietako bat hori da. Eta lagundu nau, eta pentsatu nuen zergaitik ez, ohikoa da beste musika talde batzuen bertsioak egitea musika bersioneatuz eta batzutan letra aldatuz inkluso. Eta pentsatu nuen alderantzizkoa egitea, hartu dezadan letra eta utz dezadan musikak ez dauka zerikusirik inondik inora Beti Muganen abestiarekin, zakorde lerroetan, ez ezertan, baina letra bai, letra hartut eta erabili dut, ez? Berez, esan daiteke ia Martxel Mariskalen bertsio bat izango zela, ez? Gustatzen zait planteatzen duen kontu bat letra horrek, hain zuzen ere hitz egiten duela, nola antolatzen den gizartea eta nola dauden gizatasunaren gaitzak iaia, ez? Gizontasunaren gaitzak ere ulertu daitezkenak, eta nola letrak planteatzen duen denok badaukagula erru bat, inorenaz baldin bada errua, ez? Orduan hor, uste dute oreka polita egiten duela erruak banatu eta norberari berea egoztearen artean, ez? 7 kantu ditu diskoak, eta esan daiteke kantuen artean ere ez dagoela hildo bakar bat, ez? 7 kantu, batzuk oso ezberdina batetik bestera, hori da Olorren unibertsoa? Hori da Olorren unibertsoa, hori da nire bizitzaren unibertsoa oro har, nik ez dakit egiten ditudan bi gauza berdin egunaren amaieran, eta arazo hori daukat, ez? Aurrekoan disko-denda batera sartu nintzen eta disko-dendakoak esan zidan, baina zuri ze musika estilo interesatzen zaizu, eta nirekin negozioa beteta daukazu. Dauzkazuna palategi guztietatik hartu halko nuke disko bat iaia. Orduan, nahi izan ditut gauzak norabide ezberdinetan eraman eta saiatu aldi berean homogeneotasun bat ematen, ez dakit agian nire ahotsak ematen dien edo agian soinu batzuk, baina bai, joan dira batzuk alde batetik eta beste batzuk bestetik, batzuk dantzagarriago, beste batzuk zaratatsuago, hortik joan da, ez? Eta oro har nik esango nuke bipoloien artean zarata eta pop edo teknopoparen arteko bipoloien artean balantza batzutan alde batera eta bestatutan bestera, ez? Orokorrean disko dantzagarria dela esango zenuke? Nik oso gauza arraroekin egiten dut dantza, orduan niretzako oso dantzagarria da, baina dantza ere izan daiteke oso gauza normatiboa eta batzuentzako ezinezkoa, baina bai.
Hasieran hitz egin dugu punkak eta rockak zure lehen urteetan izan zuen garrantzi hori. Behin irakurri nion Javi Pezi, elektronika munduan ere entitate handi bat, agian gaur egun elektronika zela gauzarik punkena, ez? Punka baino, elektronika zela gaur egun egin daiteken gauza punkena zuk zeu etxean egin dezakezula, instrumentu guztiak sartu eta gauza denakin inongo beharri gabe beste taldekide, beste ezer gabe, ez? Niretzako bai dago zerbait interesgarria elektronikan punkarekin lotuta. Uste dut elektronikak mantendu dezakela punkak ireki zuen arauak haustearen ideia hori, ez? Eta zentzu batean askotan esaten dugu, ez? Asko gustatzen zait Gaitz taldearen letra hori, ez? Nada menos punk el punk, ez? Esaten duenean nola errepikatzen ditugun klitxe berdinak punk musikan askotan eta askotan hori ez da bat ere punka, ez? Sonatzea aurreko taldeek sonatu duten bezala. Elektronikak alde horretatik eman dezake zerbait, ikuspegi asmatzaile edo berritzaile batetik eta kustinatzaile batetik edo ez beste jende batek erabiltzen du aurrekoek egin duten berdina egiteko. Karo, etxean egiten da, norberak egiten du eta zentzu horretan oso autonoma izan zaitezke, baina niretzako punkaren gauza importante bat da besteekin gauzak egitea, ez? Eta zentzu horretan elektronikari ikusten diodan hutsunea askotan da potentzialidade hori erabiltzen dela individualismorako, ez? Zuzenekoak aipatuko ditugu orain eta esan daiteke zu bakarka talartzen zaren arren, hiruko formatoko banda dela Olor, irudietan Maialen Belausti dago eta soinuan Ander Berriso, ez? Hori da Olorren formazioa. Bai, zuzenekorako 3 pertsona gara, hain zuzen ere, nik saiatzen naiz soinuari garrantzia ematen, zentzu horretan egia da ezoiko musika egiten duzunean importantea dela musika horri eman nahi duzun soinua lortuko duen pertsonekin lan egitea. Maialenekin, Maialen Belaustegirekin, berak Dodoma izenarekin egiten ditu bere agerpenak eta beste kontua da. Maialenekin gehiago sormen lan bat egiten dugu elkarrekin, ez? Zuzenean irudiak egiten ditu, ez dugu bideo batera ematen hasieratik bukaerara grabatua, baizik eta berak irudiak kombinatu eta manipulatzen ditu zuzenean, ez? Orduan zentzu horretan elkarlan bat egiten dugu eta elkarrekin sortzen dugu zerbait berria iaia gauero. Ongi, Zerua Gurez diskoa kalean dago, dagoeneko hasi dituzu aurkezpenak. Izenburua aipatu dezagun ere, ez da nola nahiko izenburu bat, Zerua Gurez, atzeko aurrera, beren irakurtzen den hitz palindromoa. Bai, Zerua Gurez palindromoa da eta hau izan zen nirekin PAM taldean aritu zen Marcos Jimeno bezgari omenaldi bada, ez? Marcosek utzi gintuen abendu hasieran. Justo disko hau grabatzeko puntuan edo nasteko puntuan ari ginela eta beraz izenburuan palindromo bat erabiltzea pentsatu duen. Eta hor dago berari omenaldi txikia, bera palindromista, artista multidisciplinarra zen eta merezi du omenalditxo bat. Noski baietz. Eta hemendik aurrera, nondik nora ibiliko zara, zein da zure asmoa, Olor egitasmoarekin? Nire asmoa txoroak dira eta aldi berean oso astiro doaz, ez? Egia da, gaur egunean iaia mirari bada denbora ateratzea hemendik edo handik, ez? Gauza hauetan jarduteko. Olorrek bolo batzuk egin ditu orain eta uda ostean asmoa da horiekin jarraitu, kantu berri pilo bat badaudeia iskinatxo batean gordeta eta zuzenean jada jotzen ari naiz kantu horiek eta ikusi zer egin horiekin eta baita ere bate berriak ireki planteatzeko lan egiteko beste forma batzuk eta ikusteko nondik joan daiteken, irekia eta gogoekin ere bai norabide ezberdinetara zabaltzeko. Ideiak borborka orduan. Beti, bai, beti. Burua martxan eta bihotza ere eta ideiak geldiezin. Gu asko gozatu dugu diskoa entzuten, asko gozatzen dugu jakinik Euskal Herrian egiten den musikak badituela adar pila bat, euskaraz egindako musika geroz da zabalagoa da, ohiko rocketik aparte 1000 proposamen ezberdin ari da sortzen Euskal Herrian azken garaitan,
toietako asko esan bezala euskeraz, eta zorionak disko eder honengatik eta zuzenekoetan ikusiko gara hemendik aurrera. Mila esker.